Euskal musikaren urak arrotu ditu kanta honek. Gazte irratiko entzuleen saria jaso berria du, baina udazkenetik emandu zerresana, bereziki interneten. Bideoklip ofiziala ezagutzera eman aurretik bazen bertsio bat sarean, eta gehiago ere sortu dira gerora. Ikusi diguz, ba, YouTube-en jarri gendunin hori nahian zeko bideoklipa, ba, ikusi dugu duen porigaz, lortu duzela, 30.000, baino bizta gehiago. Hasi zen MySpace-en, eta hortik jun zen, gitzi-gitzike kanporatzen, ez da, bai, fotologetik, bai, komentaizuek, errealeko paginien bai ikusten da. El locutor la kalifiko como casi pornográfica. Bueno, amen arderaz dio, hola, escuché la canción el otro día, en siglo XXI, y me gustó mucho. Asientan investigatzen ari izena da, ba, euskal amodiozko abestien evoluzioa. Zugan pentsatuta ukitzen azten naiz, bematxatuta nire azten magoblai, ezaztu nere izena. Sari hau daude diketa, nahi abestia gorrotatzen eta maitatzen duen guztiei. Oso, ki? Eskerrik asko. Hau, pari, zorionak! Indiferente den pertsona batek etxo inolako garrantzirik emoten abestizeri. Eta arrakasta hor dago, ezta? Naia inventatu zuten laukidek, naia dan sosatzen daben laukidek bai afari baten. Eta, bueno, bertan beraiek ba, pop musika maitatzen dabilez, ba, horren gainen, ba, ba, bueno, antzinen ukitzen zauin gogo bat praktikera eruteko gogoeukin zauian. Lagun artean sortu ziren hitzak, musika, bideoklipa, eta garbi zegoaten etzirera jendaurrean azalduko. Aurpegi emateko, Markel, Unibertsitari Bermeotarra aukeratu zuten. Eta usten, bueno, bideoklipan agertuko zara, zu aurpegi ze bakarrik ikusiko da, eta hortik aurrera, bueno, zukera baki eta baietze esan nuen, hasi que... Asmoa etzen diru egitea, kanta arrakastatxu bat baizik, hit bat euskaraz, jendea mugiaraziko zuena. Dantzain dezala eta ondo pasatzie eta beraiek bere barruen dakoien lotxarizek kanpora ateratzi, ezta? Toujada naia txekos. Mugak apurtzen hasita, naia Txekiako irratietaraino heldu da, eta sortzaileak hasiak dira bigarren kolpea udazkenerako prestatzen. Seguk nola baiteko jostailu betein jogu eta jenti ere moteko, eta jentik beragaz bas, nahi dauna itxeko, ez da? Eta guk ondo pasadu gulez, ba, jentik be ondoa pasaldau abestizegaz eta jostailu horregaz. Eta ganera urrengo abestizen nik abesten dut be bai. Eta oso musika, bueno, abesti oso poperoa eta lantzagarri izango da.